Arratsalde on dan hori. Arratsalde on da ongi etorri Euskalgintza eta feminismoen inguruan antolatutako laugarren ekitaldira. Galdera bat jarri dugu mahai gainean, segurutik hitzaldi ziklo hau bera antolatzerako ere jarri genduana, eta horretarako Elgorri eta Lore Agirre, bisak ere behasaindarrak, bisak kazetariak eta antropologuak, EHUko irakaslea da Idurre eta jakineko zuzendaria Lore. Eta tartian, gai honen bueltan idatziz gaia landutakoak eta hitzaldiak ematen ere aritutakoak. Bai, orduan, horregatik ekarri ditugu edo esan diogu etortzen, ongi etorri. Eta mamixari helduko diogu segitxuan, baina aurretik pare bat ohar asmoa da, zazpiretan hasi eskero, sortutxerrietan ja hor behian danok tragu hartzen egotia, eta horretarako aleginduko gara denboria pixka zaintzen, baina bai lado tarte bat bukaerarako galderentzako. Edozein kasutan, hitzaldi xantzia zehose ulertu gabe geratzen bada edo, altzo eskua eta klasian bezala galdetu, bai? Baina bai, ulertutakoa dianak eta gerorako galdera dianak, gerorako laga. Ados? Orduan hasi gaitxesan, eta ezer baino lehen igual, usto tokatzen dela galdetzia, zer dalata edo zehatik galdetzen dizuegu zuei galdera hau, zela iritsi zaten zuek galdera honi erantzutera. Bai, ez da ditu. Ez que ikutxo indet. Bai. Idure esan. Bai, ez? Ez dara? Entzuten hori, behin martxan ipinitzakoan ipinin baitzen. Bai. Jarraiz? Bai. Hori izan dara. Zer ondo jarretan. Sartuko zikloan da gutxi 1.000 euroko biletzen zuten ikutu behar, hori. Orduan, karteletan irakurri dugun galdera izan daiteke euskaltzale feminista izan gabe, galdera hori dizuegu eta nolatan iritsizate zuek galdera honi erantzutera. Nik uste gu biok abiatzen diala, segurazki munduko jakintza guztiak bezala abiatzen diala norberaren bizitzatik, bizitza personaletik edo pare bat galdera geure buruai egitetik, eta pare bat galdera hori oso galdera basikoak eta sinpleak dira, eta bat da noiz konturatzen garen, euskalduna garela, eta noiz konturatzen garen emakumea garela, ez da. Horrik lehenengo bi galderak, eta horrek erantzun badu, eta gero erantzun hori garatzetik badator urrengo galdera, noiz ohartzen gara, edo noiz ematen dugu salteoa euskaltzale izateko, euskaldun izatetik euskaltzale izatea, eta noiz pasatzen gara emakume izatetik, emakume izarela kontuatzetik, feminista tzat hartzera zure burua, ez? Eta lehenengo galderaren erantzunean, norberaren bizitza edo esperientzia personaletik abiatuta, bai nire kasua eta bai Idurrerena diferenteak izanik ere dia konfrontazio egoeratan kontuatzen zarela bata edo bestearen badela zerbait hori izatea, ez? Nolabait ez pentsatzetik horretan, halako batean esatea, euskaldun izatea edo erdaldun izatea edo gauza diferenteak dira, ez? Eta bigarren urratsa, euskaltzale edo izatera edo feminista izatera, baita ere ematen duzu segurazki konfrontazio edo konflikto edo gatazka egoera baten, ez? Oso labur kontatuta, baina uste hemen kontatu izan detela, baina ni gaur beldurrakat, esan izan dituenak berriro hemen Elgoibarren esatea, baina markatuko jazue, astuna bari banaiz, eta memori txarrakoak, ni bezala, eta ni dauket kontzientzia euskaldunan nitzala, 6-7 urterekin euskaldun elebakarra nintzalako, eta ikastolara joteko pasa behartzate ginen auzo batetik, Beasainen, 70ko hamarkadako migrazioarekin, eta auzo diferentea sortu ziren,
auzoa gaina zonaldeka antolatuak, estremeñoak, gallegoak, eta orduan horrelako auzo batetik pasatu behar genuen, eta horre peaje bat, aduana bat egote zen, eta galdatzen ziguten Tures Espainola, o Baska, eta esaten genuen Espainola pasaite ginen, da esaten genuen Baska, rollo txarra. Eta hor kontuatu nintzen, ni alako batean, ostra, baina bada munduan beste jende bat beste hizkuntza baduna. Osa, nire herrian, nire auzoan, ni harrituta ez. Eta goratzen naiz hori oso txikitatik, baina bakarrik pasa behar nintzanean, zeka garai hartan 6 urtekin, nik iten dituen ikastola 2 kilometro bakarrik, etzan gaur bezala, ume guztiak eskutik, lego guztita, 6 ikastola eta 6 bakarrik. Eta bakarrik pasa behar nintzanean, beti nik enun oso ondo ulertzen galdera, baina banekin erantzuna zela castellana. Espainola ez castellana. Esaba nola castellana. Castellana eta korreka. Eta, gero hori konpondu zen, ez zuen asko iraun konpondu zen, nire izpak, bati txistuak inguru egin biziolako, oso modu folklorikoan, gertatu zen dena. Eta jaspa, gero jaetzen peaje gehiago egon, egia da peaje hori egite zigutela euskaldunak eta egite zigutela neskei bakar. Eta ziela auzortako mutilak. Beraz, gero egiten dezu irakurketa esatezu, hor biak nastutze zian, ez da? Neska izateagatik, ondartzen zitzaizkigun eta euskaldunak izateagatik. Eta, gero beti esaten deten bezala, gero auzortako mutilloiek lagunak ditugu, kuadriakide ditugu, eta euskaldun dutia, eta oso ondo konpontzen gara, etzan dramarik izan, eta traumarik ez, eta besteik gabe, gertaera arrunt bat ez, gara hartan, baina gaur egunetik begiratuta kontuatzen zara, hor ohartzen zarela ez. Zerbait pasatzen da, nahi guandik nire inozentzian ohartze ez nintzen. Hori, eta gero ja, aurrerago beste urratxa. Nik bukatzeko parentesi txiki bat, uste polita dela, Idurre eta biok honekin hasi ginenean, eta zakit noiz, izan, guandela marrute edo gehiago, edo, nik zerbait publikatu nun egunkarian uste zala, o berrian, ez berri izan zen, bai. Eta, horako zerbait, eta zuk ekatez urtetan nintzen nun, nahi noa? Bai, ama. Zertan, ekateko klase batean, Ainoak aipatu zuen euskara eta feminismoa ez da gizera, eta esan, ostra, bagia hiru, pentsatzen, idurreni eta Ainoa. Klase hartan botazunean, ez? Eta, gero hilarrazoaz jasotzen, hoi hartzun diferenteak ez gehiagi, baina, leku diferentitatiba doz kontua. Bai, ez, nik ere, joske baina biasenkoak eta ingurua oso berdintxoa izan dut. Dena den, hau kontatzen dugun bakoitzean, egia da Loreak beti aipatzen duela bera lehenago, konfrontazio hori lehenago izan zuela, euskaldun izatetik eta aldiz niretzako edo nolabait ohartze horretan, zekaro da, batetik konfrontazioa bizitzea, baina baita ere bizitzea bazterreko zarela. Hau da, zerbait anomaloa zarela. Hau da, ohartzen zara, ez zaudela erdigunean, edo daukazula erdigunean egoteko zailtasun batzuk, ez? Orduan, bai euskaldun izanik eta bai emakume izanik. Orduan, niretzako lehenago izan zen emakume izatearekin. Eta batez ere niri arazoa sortu zitzaidan eta askotan kontatu dut, eta idatzi ere bai futbolarekin. Itxizalako egun bat eta momentu bat, gure gelako mutilek erabaki zutena, jolas nagusia, hau da, ordu arteko gure jolasak izaten ziala 20.000 eta 20.000 taldetxo eta batzutan elkarrekin beste batzutan banatuta. Erabaki zuten jolasa koko bihurtzen zela, ze futbola bihurtu zen nolabait eskolan, ikastolan, atxeden garaiko jarduera nagusi, hori zela nagusi, behar zutela ia jolasleku guztia, eta gainera neskak hortik kanpo geratzen ginala ez. Nire itzitzen gustatu, eta ez nintzen futbolzalea, baina, nik nahi dut tokia, erdigunea,
han egon, ezta? Eta, bueno, garai hartako inozentziarekin gogoratzen dut, reibindikatu nula futbolean jokatzen, ez eta zitzaidan gustatzen. Eta pixka bat alardean bezala saiatu ginen sartzen, aterarazi gintuzten, bote egin gintuzten, hiru edo lau, eta gero hurrengo urratsa izan zen eserialdi bat egitea patio erdian. Zenbat urtekin hori? Ez dakit, ez dakit, 8 bat edo, hola? Txiki, ez dakit, nik uste ordu arte elkarrekin aritzen ginen bat zer. Eta baloikadak josi dituzten. Eta laugarren baloikadan alde egin genuen, gelditu ginen, bian nola. Eta altxatu ginen, eta garai hartan eskola komunitatean horrek ez zuen inolako oso normaltzat hartu zen. Baina, niretzako izan zen, ordurako hori baneuzkan, esate baterako konturatzen nintzen nire txistek ez zutela funtzionatzen. Edo nik uzkar bat botatzen manun, edo Josu botatzen bazun, oso efektu diferentea zeukala gelan, ez? Olako gauzetaz jabetzen nintzen etengabe, baina hori izan zen nolabait, zera, ez? Detonantea, eta hori konfrontazio horretan, eta anomalo izatean, eta periferian egotean kokatzen zaituen zerbait ez. Eta euskaldun izatearekin, niri beranduago gertatu zitzaidan. Zer naiz eta batzutan segun ze tokitatik begiratuta badirudi Goierri dela oso toki euskalduna, baina Beasain ez da bat ere. Oso toki mistoa izan da beti, gure etxepean 9 familietatik ustet 2 ginala euskaldunak ginanak. Eta, baina era berean ikastolak ematen zigun nola baiteko babesgunea edo ez genuen nolabait arrotasunez bizitzeko aukera ere inkluso, ez? Naiz eta jabetzen ginen ordurako hori ere anormalidade bazala, baina arrotu gintezken anomalia bat nolabait, ezta? Baina gara iritsi zen adoleszentzia 12-13 urterekin eta hor konturatzen zea autobusean atzeko hilaran juteko gazteleraz egin behar dezula. Ez euskeraz egiten badezu lehenengo hilara itxusi horietara zaudela zigortuta ez. Eta hor ere berriro hasten da pelea bat ez. Oso ondo. Ohartzeaz eta kontzientzia hartzeaz jardun duzu oin arte, eta egia da, bai zuei eta beste makina bat lekutan, bereziki feministei irakurri diogula ohartzea bai edo kontzientzia hartzea bai, baina horren ostean alduntze bat eta inkluso boteretze bat etorri behar dela, ez? Euskaldun edo euskaltzale eta feminista moduan zeren aurrean daukagu boteretu beharra, nola eta iritsi gara dagoeneko alduntze zerbait ingo denun ezkero, ez? Izan nahi bai, baina esan nahi bete alduntzea eta boteretzea nik uste bizitza osoan, norberaren bizitza osoan irauten duen borroka bat dela edo bide bat dela eta kolektiboki ere bai, ez? Euskaltzale bezala alduntzea, Idurrek esaten zuen anomalia horretan, anomalia bat etzarela berez, nolabait ez ere buruari esatea, ez iritsi bat hori da lehenengo urratsa, ez, alegia. Eta hau gola esan da, ematen duk, bai, lanok egiten dugu hau, eta hau da nagoeneko superatua dago, baina, nik esan nuke, nik behar da nire burua topatzen detela tarteka anomalia hori praktikatzen, gutxiago sentitzen, eta nire burua harritu iten naiz, ez? Zertan naizea dorea, zeizea pentsatzen, edo zeizea esaten, edo egoera honetan zergatik aldatu hizkuntza, olakoak, ez? Oraindik hori oso sozializazio prozesu horiek guztionak, persona izateko egiten deon bide sozial komunitario guzti horietan, arabak oso barrenean sartzen zaizkizu, normalean ez beti, baina horietako arau asko idatzi gabeko arauak eta inork esan gabekoak, baina danok ezagutzen ditugunak eta danok barneatzen ditugunak naturalak balia bezala. Hori da menperakuntza guztien, beti esaten dugu, betiko teknika, da zuri sinistaraztea, zaren hori, egiten duzun hori
eta bereziki zaren bazterreko edo zaren txar anomalia guzti hori naturala dela. Horrek ez daka aldaketaik, horrela jaio zara, horrela izango da. Daude hizkuntza handiak eta txikiak, hizkuntza jasoak eta herrikoiak, hizkuntza kultuak eta hizkuntza abstrakziorako gaitasuna ez duten hizkuntzak. Hau denok dakigu gezurra dela gaur egun. Gaur egun, aurten 10 hilabete, 2017, baingo bagen urrepaso bat Europan publikatu den prensarena, eta goen ituzke horren aldeko defensako deklarazioak, mordo bat, alde guztietan, hor dago, ideologia nagusia hori da dema guztien da, emakumeekin bestean beste. Gutxiago jaio zarelako eta tokatzen zaizulako, eta kontrako jakin, praktika guzti horiek aldatzea kosta egiten da, ez. Orduan, alduntzea eta boteretzea, etengabeko borroka da, askatasuna etengabeko borroka da, ez da nik uste alduntze hori da, hori da, Angela Davisek esaten duena, ez, etengabeko borroka da askatasuna. Boteretzea ere hori da. Zer gehituko nioke honi? Niretzat, eta uste idurrerentzate bai, guk esaten dugunean, boteretu ingardea, ez, edo boteretu aldundu. Gero desberdinak izan daitezke kontzeptuak, baina, aldundu egin behar gara ez da. Norbere bizitzan, da bizitza kolektiboan, da politikoan, sozialean, kulturalean, guztietan, ez da. Nik uste dut hori helburu badala, helburu orokor bat. Eta galdera da, helburu horretara, edo bide horretara nondik iristen garen. Eta gu, iritsi gara, euskaltzaleztasun eta feminismotik. Beste norbait iritsiko da beste nunbaitetik, boteretze horretara. Eta, nik uste bide guztiak dira zilegi. Hori bat, bigarrenak suposatzen du hau horrela barin bada, nik horrela dela uste dut, esan nahiko luke, feminismoaren lorpenak, bere lorpen jakinak eta gero oso zabalak dira, baina lorpen jakinak aratago feminismoak zerbait gehiago lortu behar duela. Eta euskararen normalizazioaz aratago, hizkuntzaren normalizazio hori edo baldintza guztietan normal erabiltzeko ingurune sozio-linguistikoak lortzetik arago, euskararen borroka horrek zerbait gehiagotarako balio behar du. Hori da gure posizioa. Nik ez esaten hau, guztiontzako horrela izan behar dunik, ez netzako ederra litzateke hori izatea. Ez esate bidan ni euskaren normalkuntza nago, eta honik ekartzei, ni persona bezala boteretzea, herri bezala, kolektibo bezala, auzokide bezala, ikastolako guraso bezala, baina ez euskaragatik bakarrik baizik eta gure harremanak izango dilako osasuntsuagoak, justuagoak, bizigarriagoak, saiatuko garelako beste mota bateko proiektuak egiten, saiatuko garelako beste hezkuntza bat egiten, beste modu batea funtzionatzen, gure ze horretan, ez? Azken finean, boteretze edo alduntze horrek, bai feminismotik, euskaltasunetik edo beste nunbaitetik, eramaten zaitu nolabait borrokatzera herritar eta hiritar bi kontzeptu diferentea dira, baina, bezala eskubideak izatera. Feminismoaren kasuan edo emakume izatearen kasuan edo euskaldun praktikante izatearen kasuan, nolabait eskubideen murrizketa da bizitzen duzu. Ni epaitegira noa eta esaten diate ointzazu espainolez, edo esaten diate ointzazu euskeraz, baina, nahi bazu epaiteketa irabazio bazu espainolez egin, ez? Hori esan nahi, bada motu bat esateko, zu euskaldun hiztun zaren zure eremu horretan, hemen ez zaite horrela sartu. Beraz, hemen ez dakazu toki hori. Beraz, kasu horretan eskubide gutxiagoko persona bat zera. Gero dano gara erraldunak, espainoldunak edo frantsesdunak edo dano gara. Beti dakago enkanbio bat eskubide horiek ezatzeko, baina, azken finean, bortxatutako, beste bortxatutako edo nahitako. Baina, hor salto badago, beste batzuk eman behar ez dutena, ez? Eta emakume izateakin gauza berdina, ez da, badakizu, leku batzutan, sarrera, ez da esplikatu beharrik, baina, nondik abiatzen garen eta ze espektatiba ditugun gure alabentzat eta gure sementzat gaur egun uste oso diferenteak diala eta bakigu
gure semeak arrakastatu izateko. Agian ez izango, baina ate bat irikita dutela eta gure alaba komplikatuago izango dutela, eta gainaz batzutan ez digu ez da desiatuko, ez da pentsatuko aldutenik, ez? Beraz, hor bada horien justiziaren zera bat. Beraz, eskubideen planora eramaten gaitu honek. Ez da inbeste, ni naiz, ni euskaltzelea naiz, eta ni azken 20.000 urtean euskaraz hitz egin da, ez dakit zer, edo hau eta beste oso diskurso baliagarria, baina uste hori aina, edo hori baina importantego esatea, ni borroka honekin, nolabait ukatzen zaizkidan eskubide batzuen borrokan nabilez, eta beste borrokarekin ere bai. Simple esan da azkenean, nolabait demokrazia, hitz zoragarri hau, demokratizatzeko bideak dira, bai feminismoa eta bai euskaltzaletasuna. Eta orduan, boteretzeko bideak zentzu horretan. Euskaldun bezala, baina baita persona bezala, herritar bezala eta hiritar bezala. Ez eskubide du sujetu bezala. Eta, neurri batean gainaz, eskubide duen sujetu izateko bide horretan, hizkuntzak adibidez planteatzen du guk hiritartasuna gaur egun ulertzen dugun horren buetik kanpo egon daitezken bestelako hiritartasun batzuk. Pero segurazki askoz inklusiboagoak, zabalagoak eta beste eta feminismoak beste hainbeste. Segurazki eraldaketa proposatzen du neuzin mugimendu. Eskaintzen du hiritartasun, zentzu zabalagoa, inklusiboagoa, berdinzaleagoa, diferentziak onartzeko gaitasun gehiago izango duna, eta ez hainbeste gaur egun jartzen zaigun hiritartasun hori ez da, nolabait neurri handi batean hizkuntza bakar nagusi batekin, oroar, genero oso jakin batekin, funtzionamendu oso jakin batekin, azal kolore batekin, maila sozial eta jatorri eta zatozen tokien araberako muga handiko hiritartasun zentzu batekin. Orduan, niretzako borroka nahiko orokorra da. Bai, Loreak oso ondo azaldu du, baina nik azpimarra jarri nahiko nuke Loreak azaldu duenaren ildotik eta pixka bat zure galeteria jaso nunean zertan ahaldundu edo zertan boteretu. Azken aldian, hitza horien inguruan sortu zaidan zalantza batekin ez. Uste dute, Mariluz Estebanek berak ere aipatu izan duela ez, alduntzeak, batez ere alduntze hitzari lotuta, ez ote garenari coacharen kultura horretan sartzen, zeinetan munduari aurre egitea bakoitzaren esku geratzen den. Hau da, ni ahalduntzen naiz, ekintzailea individual bezala, ez, ahaldutze hori, eta ahalduntzen naizenez, nire ekimenez, nigan hasi eta nigan bukatzen den zerbait da, ez, mundua eta ni. Uste dut horrek ez digula bat ere balio, ahalduntzearen irakurketa horrek. Alde horretatik hasi gustatzen zait boteretzearena. Boteretzeak badaukalako, askotan aipatu izan dugun bezala, askoz ere zentzu kolektiboa ez. Eta benetan boteretzeak egiazkoak izango badia, kolektibitate horretatik pasako dira, edo bestela gezur batean erbilduko gea berriro. Aspektu guztietan, bai euskalgintzari lotutan ere ustez, eta baita ere feminismoaren baita. Esan egin ditzakegu euskaldun banako eskubidetuago batzuk, gerta daiteke hori, egin ditzakegu emakume libreago edo erabakimen handiagoen jabeagokoak, baina osotasunik ez bada, geratuko da berriro ere lehengo eskema berdintsuan. Areta okerrago, trampatiagoa izan daitekelako. Orduan, nire ustez oso importantea da ahalduntze edo boteretzen, gehiago gustatzen zaite boteretzearena dimensio kolektibo hori izatea ezinbestekoa delako, ezta. Orduan, zer implikatzen du niretzako boteretzea?
Boteretzea, era berean, norbere gandik hasten da, pertsona bakoitzaren, bueno, ez dakit pertsona bakoitzaren gandik hasten den, baina bai pertsona bakoitzean mamitzen dela. Ze batzutan esatean berriro coacharen zera ez hizkuntzan erortzen geaz, norbere gandik hasi eta pertsona bakoitzaren gandik hasi eta gauzaiek esaten ditugunean. Hasi ez, baina bai mamitu beharko litzatekeela boteretze hori pertsona bakoitzarengan. Eta pertsona bakoitzarengan boteretze hori mamitzeak esan nahi du, denok gure erabakimenean irabazi behar dugula. Nolabaiteko gure buru gorputz jabetzetan irabazi behar dugula, gehitu egin behar ditugula, ez? Gure erabakitze ahalmenak. Eta hori kolektiboa izan dadin, egia da, momentu honetan, botere harremanak banatika dauden bezala, implikatzen duela, batzuk utzi egin beharko dituzten da. Berai, momentu honetan dituzten, botere esparru batzuk edo privilegioak beste batera esan da. Orduan, ahalmentzea eta boteretzea, naiz eta norberaren ekimenak izan dezaken garrantzia, nik uste eta oso presente eduki behar dela dimentsio kolektiboa, eta batez ere ikustea eta etengabe begiristan edukitzea edo denentzako balio duela edo bestela gezurrezkoa dela, ez? Eta horregatik lotzen da, ez? Ezinbestean demokratizazioarekin, ez? Hau da, denok edo nolabait botere esparru horiek, botere aukera horiek modu justuagoan partekatzearekin. Paralelismoen inguruan bagendukan zeus esateko, baina egia da igual hasieratik ere paralelismo horiek agertzen nahi diala, ez? Bai zapalkuntzetan, gero igual zer egin behar dugun horretan zein beharko duken bai feminismotik eta bai euskaltzaletasunetik ere honei aurre egiteko eta aldala batera hori aztertuko gerotxo, baina galdetu nahi nizuen eta lehen Loreak hasieran aipatutako hortatik eta lan urte badia ekate inabalanik, ez da zuek honen inguruan izketan hasi sinatela. Eta gerora etorri dira idatzi batzuk eta etorri dira hitzaldi batzuk, baina igual oker egonez edo nire iritzi bakarrik izango da, baina iritzi zait euskaltegintzak nahiko berandu heldu diola gai honi edo heldu diola feminismoak ekarri ditzaken irakaspenen inguruan horri begiratzeari edo ez dakit ze iritzi duzuen. Euskalgintzak eta munduak oro, arrez. Ez dakit, pixka bat euskalgintzak zergatik heldu dion orain eta ez lehenago, daukagun testuinguru historiko eta orokorragatik esango nuke. Nik uste talde batetik bizi dela ezkerraren krisi handi bat, munduan esatera nindua, baina ausartegi iritzen zait, eta esan dut mendebaldean behintzat, ez? Oraintsu arte erabilitako paradigmek ez dutela asko balio azken urteetan, batez ere 2008an, ez? Hasi zen visualizatzen, ez? Krisia esan dioten zera, ez? Estutze berri horrekin, eta badirudi gainera gaindituta daukagula eta estutzea hor dago, ez? Paradigma aldaketa horren ez ziurasik, kapitalismoa beste toki batzuetara doa. Eta ezkerrak edo orain arte ezkertzat ulertu dugun horrek dauzkan tresnak horri aurre egiteko nik uste dut egunero ari garela ikusten nahiko hutsalak gertatzen ari direla, ez. Hori batetik, pixka foko zabalean, eta gero Euskal Herrira etorrita, esan edo gatoz, azken 50 urtetan, 60 urtetan, eduki dugun historia eukitzetik nola baitena oso gorapilatua gatazka armatu baten inguruan, hori ere, eta nik uste bi krisi horiek bat egiterakoan, besteak beste erraztu duela feminismoa zena aspalditik hor dagoen eta egiten dituen proposamenak eta orain oso berriak iritzen zaizkigunak aspalditik
datozen, beste begi batzuz ikustea. Esate baterako, orain gertatzen ari zaiguna Kataluniara begira, desobedientzia zibilaren mugimendu guztiarekin. Hemen ere izan dugu, baina orain begi berriz ikustean dugu. Nik uste, krisi horrek eragiten duela. Eta euskalgintza dago txertatuta, bi krisi horien herrian nolabait, ez? Esan edo, munduan gertatzen den horretan, eta Euskal Herrian gertatu zaigun horretan. Gero, diskursiboki, nik uste dut, momentu baten, bazterrean gauden hoi, anomaloak gauden hoi, beti pasatzen zaiguna da gure justifikatzen dugula. Beti eman behar ditugu argudioak eta arrazoiak esateko zergatik egon nahi dugun erdian, edo adierazteko zergatikean besteak aina. Hau da, egin behar dugu sekulako konbentzimentu ariketa, ez? Besteek, zera ez, berez, edo berezkotasunetik, ustezko berezkotasunetik dakartena, ez? Eta, momentu baten, euskararen inguruan ere, herrigintzari lotuta, ez dugu aztu behar, ze batzutan, hau guztia pentsatu behar dugu berriro ziur aski, ez? Herrigintzak ze lotura duen hizkuntzarekin, abertzaletasuna, gauzak ez dira airean sortzen, nahiz eta gero desvinkulatu nahi izaten ditugun, eta hizkuntza alde batetik utzi, eta ez ezagun politizatu, eta olako gauzak ez, hiltzen ditugu eskuartean, baina nik uste, olako momentutan, krisiak eta sortzen dianen, berriro sustraietara jotzeko garaia iristen zaigula, eta gauzak abiaburutik pentsatzeko, ez. Eta momentu hartan, edo endela 60 urte, hizkuntzaren auziari eman zitzaion erantzun bat, garai hartako ikuspegi ideologiko, kultural, zibilizatoriori erantzun bat ematen ziona, eta zure aski gaur egun ez digu balio, ez. Niri, umetan liluratzen ninduen esateak, ez dakit, ez, nireak askotan jartzen duna adibidea, ez, baino, ez dakit, hizkuntza zaharrenaren mito horre guztiak liluratzen gintuen, edo nolabait garaiko pentsamentu, sakoneko pentsamentuaren hildoan oso errotuta zegona modernitatea, baina era berean modernitate horrek kutsu erlijioso handia zeukan, eta denok ikusten genuen gure burua misio batekin, eta salbatze aleginekin, eta orduan hizkuntza bat salbatzeko eukitzea, umentzako ere erakargarria zen, ez? Gaur egun, ziur aski horrek ez digu balio, beste nolabaiteko hitza, beste nolabaiteko justifikazioak, beste nolabaiteko diskurtsoak asmatu behar ditugu, ez? Eta ziur aski feminismoak ekartzen diguna nolabait askatze kolektibo hori, askatze individualetatik pasatuta, ze lenguak zeukana zen hori misio horrek lotzen ditun, etengabe hor sakrifizio batera, eta talde batera, eta pixkate gotorra zen, hobeto txertatzen da ginen, ez? Gaur egungo munduarekin. Orduan ikuste dut, konfluentzia hori ez dela euskaltzaleak bereziki matxistak izan dialako, baita ere, euskaltzale matxista asko ere egon dira eta badaude, ez? Baina ez dakit bestelako ismo eta tokietan, baina gehiago, ez? Gehiago dela zirkunstantziala, konjunturala, baita esatea. Zintzen bandera. A ber, zergatik. Ez dakit. Hola, orain. A ber, orain arte zergatik. Eskuinen antes, por favor. Idurrek esplikatu duen horren aritik bakarrik gauza bat gehitzearen o errepikatzearen, baina nik uste gaur egun Euskal Herrian bizi dugun garai diferente baten gaude, ez da berria edo zarra da, baina diferente baten gaude, eta garai horrek ekarri duna da alde batetik, seguraski ziurgabetasun handiak, oro bat, uste dute gure eguneroko bizitzetan, egunero bizi dugula ziurgabetasuna, gero eta handiagoa da, bihar zeingo duen, ez duen ningo, guk igual, zerbait, baina bi pentsatzen semeak, euskalo eta zan izute garai batean
jaio, lan egin bizi, gutxi asko markatutako patroiekin funtzionatzen zen, da gaur egun ez dakigu zer esan lan ingo dezu, da soldata iritsiko zaizu, ez zaizu iritsiko, lanik eukiko zu, ez duzu eukiko, jumarko zera Alemaniara, etorriko zera, ikasiko dezu, balioko dizu, ikasketa horrek esan dute handik urte betera aldatu ingo da ikasketa hori, ez du ezertako balio ikasitakoak, uste gaur egun bizi garela oso, eta hori igartzen dela gure harremanetan, gure funtzionatzeko moduan, gure harremanetan ere bai, beti halako, ez dakigu ez, sekula torkizuneko proiektu, lehenik dezian proiektu luze horiek, nik hau ingo dut, eta kotxea berosikoet, eta etxea berosikoet, eta biziko nahi zen den hilarze, uste gaur egun hori ere zaitu nazan, txarra zan, gaurkoa asko zobe ez da, hori segurua da ez. Orduan horrek ere ekarri du ziurgabetasun handi bat ez, eta ziurgabetasun horrek orduan, batzutan ekartzen du alboan edo bazterrean edo aztuta zeuden gauza batzuri garrantzia ematea. Eta nik uste feminismoa adibidez hortik sartu dela, hortik onartu dutela batzuk, ez? Esan dutenean joste, besteanak frakaso absoluto bat izan da, ez? Esan gure aurrerapenaren zentzua, ez? Lan egin da lortuko ez du, bezurra. Oain hemen biziga eta gure seme-alabako baino beto biziko dira, bezurra, ez dut uste, gozakit, baina, dana ez? Aurrera goaz, eta urdun galdera egiten badezu, aurrera goaz, benetan? Hori galdetzen badezu, guziko behatzetan jakitze ez, oatzea goaz, ez da? Ni hobeto bizi naiz, okerro bizi naiz, horrek, permititzen du, bazterretan zeuden beste pentsamendu batzuri ere nik uste eta aukera ematea. Eta, bestalde batetik, gure egoera konkretua, seguraski, eta errezkapun armatua gelditzea, nolabait, zain nola esan, gordeta edo beti gerorako utzita zeuden mende batek mai gainean jartzeko aukera eman. Danok txipa aldatu gulako eta da bainala 10 urte, 20 urte feminismoak inzentu zen da esango ziduten, txoakei gutxio eta guazen, hemen zin da asuntua ez da. Eta gaur egun zin da asuntua, baina okezak. Eta momentua zin da asuntua gu bakigu. Horran ezagun, ez da? Eta ustete puntu horretan da dela, oroa. Asuntua hori izan da, asuntu horri helduta, aipatu dituzu ez da, diskursua, aipatu oso demokrazia, justizia soziala, eta horrek badia segurutik feminismotik euskalgintzara ekartzeko irakaspen batzuk. Hortan, bide bat egiten hasteko aukera eduki dezake behintzat euskalgintzak, bestelako diskurtso batzuk lantzen. Ze irakaspen ekarritzakegu ez igual feminismotik bakarrik, baina berezik feminismotik. Euskalgintzara. Bai. Ongoz, gero zabaldu ingo orokorrean, baina nik uste, egia da, euskalgintzak, euskalgintzak eta oroar gu euskaldunok eta batez ere gutxienez erabakimenaren jabe izan nahi dugun euskaldunok eta herri izatea errebindikatzen dugun euskaldunok lugorri garai batean gaudela, ez? Eta, justu aurretik esan dugun horregatik guztiagatik. Orduan, galderak planteatzeko momentuan gaude, eta ziur aski orain arte egindako gauza guztiak zalantzan jartzeko puntuan gaude, eta askotan igual gutxiesteko joerarekin. Egia esan guaz ginean honekin pentsatzen baita, esan egin hasieran, eski euskalgintza, eski ez zaharkitua, ez zaharra, ez digu ezer berririk ekartzen gure, alaba eta semei esplikatzeko ez daukagu hitzik, baina gero jartzen zea bigarren buelta baten pentsatzen eta pasatu da guztia ere ez da txarra eta egon da ekarpenik eta egin dira gauzak. Eta nik uste euskalgintzari ere aitortu behar zaiola, guan izaten ari garen demokrazia eta justizia sozialaren parametro horietan jartzea hizkuntzaren gaia lehendik ere eta aspalditik ere agian beste hitz batzuekin, baino egina duela.
ez da, gauzak ez dira konstanteak izaten, txiribueltak ematen dituzte, ez? Eta ez dira ere monolitikoak, adarrak sortzen dira, gauza batzuk ondo egiten dira, beste batzuk gaizki, beste batzuk erdipurdi, baina ariketa hori ere egina dago, ez? Nolabait aitortzak egitea ere importantea dalako, eta batez ere, nolabaiteko krisi eta logorri garaietan sentitzen garenean. Hori esan da, nik uste dut pixka bat egin beharko genukela dela garaia garbitzeko, ez? Ze beste urtetan dena nahasten da, esan nahi dut landutako uzta onarekin batean belartxarrak ere sortzen dira, ez? Eta igual bada momentua zertzaigun baliagarri eta zerretzaigun ikusteko. Eta hor feminismoak ematen digu igual klabe batzuk lehendik ere egina zeuden ariketa batzuetan zertan asmatu den eta zertan tira egin gehiago fintzeko, ez. Eta, guke baino gehiotan esan izan dugu feminismoaren ekarpen importantetako bat dela nolabait momentu bat arte emakumeena soilik zen arazoa partikularrarena identitate kontu bat zena, nortasun zehatzekin lotzen zena, unibertsalaren parametroetara eramatea. Hau da, jendartera eraman eta esatea hau guztion ardura da. Hori plano idealean, ideien planoan. Hori behintzat, uste dut feminismoak eskuarki egina daukala. Gero oso eztabaidagarria da hori errealitatean eta eguneroko politiketan, eguneroko jarreretan eta nola gauzatzen den, eta zenbateraino den egia, eta zenbateraino ez, eta zenbateraino gainera batzutan erortzen gehan berdintasun faltsuaren diskursoetan, eta horiek zehar esku daukaten eta, ez? Baina nolabait kolokazio politiko bat egin auziarena, ez? Eta uste dut euskalgintzak ere hori urrats hori egitea oso importantea dela, ez? Ez euskararen arazoa, baizik eta herri honetako edo komunitate honetako hizkuntza hautu eta gestioaren arazoa erdigunean jartzea. Eta esatea hau denon arazoa da. Eta benetan demokrazian sinisten badugu eta justizia sozialean sinisten badugu, hau oso modu txukun eta honean kudeatu behar da, ez? Pixka bat hor ikusten dut nik ekarpen nagusiaz, kolokatzeko momentu dutan mintzate gauzia. Azkenen hemen galdera bat sortzen zaigu, lehen uste diurrak ipatu dula ez? Ze herri nahi deu, eta ze herri nahi deu esan nahi dugu. Esan nahi du, ze herri gu. Ez dira ente abstraktuak, hizkuntzan ez da abstraktua hizkuntza gu geha. Eta ze komunitate, ze herri, nahi komunitate baina gehiago herri gustatzen zatez. Ze herri nahi deu, ze gizarte. Eta hori nola ere ekiko deu. Eta uste dute euskalgintzaren eta feminismoaren proposamenak maila horretan tratatu behar direla. Eta ezin dela herri bat imaginatu, ze herri izan nahi dugun, ez bentzat nik imaginatzen dudan herria, edo nahiko noken herria. Ezinezkoa dela ulertu, ezpada, euskararen normalizaziotik eta feminismotik pasatzen. Zergatik, biak direlako oinarrizko bi berdintasun basiko lortzeko borrokak, eta aldi berean hizkuntza gehiagoren kudeaketa eta identitate, genero identitate eta bestelako diferentzia kudeatzeko paradigma bat ematen digulako. Eta segurazki orain arte, herriaren kontzeptu horretan, bi elementu hauek ez esango era bat kanpo gondianik, baina desente marginalak izan dira. Borada batzutan, segurazki, gune kogor batzutan edo hizkuntzarenak zentralidade bat izan du, baina
bueno, izan da kostata gaur egunera arte ekarri den diskurso bat, ez? Bueno, diskursoa sortzen da bizka 56an eta ja pasadia urte batzuk, ez? Eta, bueno, borroka askorekin iristen da hizkuntzaren zentralidadearen pentsamendu guzti hau gaur egunera ekartzea. Gaur egun planteatzen zaizkigun arazo nagusienak herrigintza, bueno, asko izan daitezketa, igual hanka sartuko dut, ez? Baina bat da nola biziko gean. Nola biziko gean ez hainbeste ekonomikoki hori ere bai, noski eta materialki eta guzti hori. Baina, bueno, hortaz ardura hartzen da, ez? Eta jendeak hitz egiten du, eta, bueno, nola biziko gean bestearekin. Alegia bestea nor da bestea, bai? Bestea ni da, o gutarra da, o ez da, o gure etxepean bizidian familia guzti horiek, zeintzu die gutarrak, zeintzu geztia, nola biziko geha. Ze harreman, ze arau sortuko ditugu, bizitzeko ondo eta bizitzeko modu justo batean, ez da uste hori dela galderetako bat, eta gure etxepean bizi die, gizonak eta emakumeak, edo gizon eta emakume deituak, eta beste edozer, eta bizi die, berda, hizkuntza diferentetako jendea, ezta? Bueno, etxepe hori nola kudeatuko dugu, guztientzat izan da, bai? Bueno, kudeaketa hori ondo pentsatu behar da, eta uste dut bai feminismoak eta bai euskaren zentralidadeak ematen digula hori modu justu batean egiteko bi leku. Bai? Ze jakiteko zelan justua oso ondo aztertu behar dugu nun gauden. Alegia, nun dauden justizia. Bai? Esan nahi dut, esaten badugu gizon emakumeen arteko berdintasunak, esan nahi dugu, esan nahi berdinak izango garela. Baina berdinak izateko, esan nahi du, norbaiti aukera gehiago martza izkiola, ez da? Esan eta analisi hori egin eta gero, ez? Askotan esaten da, hemen hitzengo da, bakoitzak nahi duen hizkuntza. Nahi duna gaur egun, nahi dunan kontra inoak ezin du zer esan, gaur egungo gizartean, zer dana da, nik nahi dut, nik ez dut esango. Baina, gero zenbatein da nik nahi dut edo zuk erabakizu, o zenek erabaki, baina hizkuntzak berdintasunean hitz egingo du. Esaldi hori esatea absurdo bada. Ze hizkuntzak ez daude berdintasunean, bai? Orduan, uste dute, ariketa hori mardala beste leku batetik, ez da? Eta pentsatu, hori zein da boteretzeko balio dizun hizkuntza gaur egunean, ez da? Edota, feminismotik, beste. Gizon emakumeak berdinak dira, eta hemendik aurrera dano berdinak izango gara. Esaldian bai, baina realidadean ez, beraz, nola lortzen dugu. Seguraski berdintasun hori lortzeko desberdintasun batzu sortu behar dira. Hizkuntzan eta generoan eta beste eremu batzutan. Eta uste dute galdera nagusi hori dara. Orduan, galdera nagusi hori erantzuteko, uste Tidor eta biok, komentzuta gaudela, ezinezko dela galdera horri edo planteamentu horri soluzio bat ematea, ez bada euskaratik pasatzen, ez bada generotik pasatzen. Euskaratik pasatzea esaten dugunean da, nola tratatuko ditugu hizkuntza guztiak. Hori da, galdera. Euskararen normalizazioa erdietsiz. Eta integratzaile izan da behin. Badakigu, hizkuntzen ekologia, kondo demostratu den bezala, hizkuntza hegemoniko bat erabiltzen den aldiro, haren aldekoa dela, eta beste guztien kontrakoa, ez? Eta hizkuntza txiki bat erabiltzen duzun aldiro, gainontzeko hizkuntza txikiak eta handiak ere, ate beretik sartuko dira. Gauzera primeak feminismoakin. Emakumeen alde edo, esango deu, menperakontza edo bazterreko egora baten alde egiten duzun guztitik, ate hortatik sartuko dira danak. Eta, hegemoniako persona horren ate neurrira egiten duzun ate hortatik sartzen dira bakarri sartzen diana. Eta segurazki hegemoniako persona hori guk gizona esaten dioguna, eta nolabait, baina da, gizonaren irudi soziala esan nahi da, gizona ulertzen duguna gaur egun, gure pentsamenduan, gure publizitatean, gure diskursoetan da, edo gure boteregunetan da, gizon bat zuria, arrakastatxua, posizio ekonomiko ganekoa, noski, heterosexuala, da, gizon bat perfecto, incluso guapoa da, ondo jantzita dijoa, ez du buzkarri botatzen, eta
ez? Eta orduan esatezu baino, ate hortatik zein sartzen da? Zein sartzen da? Gu ez, eta gizonoke, eta igual ez duzute sartu nahi gainaz. Biologiko gizan modu bateko edo besteko, pentsamendu hori nolabait aldarrikatzen duen irudi sozial hori, esango nuke. Orduan, horregatik ezinbesteko bi elementu hauek. Gehiago egongo dira, bai noski. Eta bi hauek, nolabait zeharkatzen dut, eta feminismoak bereziki. Bai, baina, bueno, hemen galderia edo kartel horretan agertzen zana basan, izan daiteke euskaltzale feminista izan gabe, iruditzaizetan interesantia lehenengo alderantziz galdetzia, gero horrek igual errestuko dielako batzuei bigarren galderan erantzun ere. Orduan, izan daiteke feminista euskaltzale izan gabe? Feminista euskaltzale hori da. Izan gabe. Izan zaitezke. Pilo bat daude. Baina, abiaburuan aipatzen genuna, ez? Nolabait alduntzeari eta boteretzeari eta lotuta, ez? Norberaren gandik hasi eta norberaren gan hasi eta bukatzen dien jardun horiekin posible da. Baina guri ez zaigu hasegarria egiten, gure erantzuna da ez. Hau da, benetako oso zaila da, baina lehentxeago Loreak oso gauza klabe bat esan du, ez? Gaur egun nahi izatearen kontra ez dago apenas ezer esaterik, ez? Eta autodefinizioen kontra ez dago ezer esaterik. Justu, askatasuna ere hola ulertzen dugulako, ez? Norberaren gan hasi eta bukatzen den zerbait bezala, ez? Eta autuak benetan libreak balia bezala. Hortan gaude erabat bermeatuta, ez da. Eta bai, izan zaitezke, autodefinizioak posible dira, nik nire autodefinizioak ere etengabe ditut pilo bat gaina aldatzen ditut eta batzutan hobetzen ditut, okerragotzen ditut, osea, zenet, gorko jende honen jolasen zehatako bat hori da. Baina, gure ustez ez da egiazkoa. Ez feminista izatea, euskaltzale izan gabe, eta ez euskaltzale izatea feminista izan gabe, naiz eta pilo bat ezagutzen ditugun batekoak eta besteko. Bai, feminismoak galdera hor planteatu izan du, ez, hizkuntza minorizatuekin apenas egia esan, baina beste, emakume izate beste modu batzuekin, ez da, ezaguna da, guk ere hortik edaten deurako, ez da, 70 hamarkadan emakume beltzek, ez? Feminista beltzek esaten dutena ni zer naiz lehenago emakumea edo beltza, ez? Eta alde batetik hori, galdera, ni zer naiz emakumea edo beltza. Zuk ze ikusten duzu, ez? Nega, ze ikusten duzu. Alde batetik hori, alegia, bi gauza diela eta bi horiek oso lotuta iguazela eta ezin dela bereizi guain beltza zea, guain zea, eta bigarren galdera planteatzen dutena, Europako edo mendebaldeko feminismo zuri, burges hori, aidana, behar bada, abortuaren aldeko borroka zilegian, baina esatete, baina gu beltza geaz, geha zuriak, gu ez geha burgesak, oso klase apalekoa geha, eta gure problema ez da abortua, gure problema da, Afrikan eta ez da izan bat ogitan erabandian emakumeak antzuteko politika natalista guzti horiek, gure erabakien gainetik eta, ez, orduan, gu ez geha feminista hori da bere egiten duten galdera, ez, eta orduan, bai dautza bat sortzen da, feminismoan barruan, ez, eta, feminismoan, badamazkila urte batzuk, gauza emakume izateko modu diferenteak eta menperakuntza diferenteak beraz, nola uztartu, nola bere barren esartu, ez? Orduan, feminismoak badu sensibilidade bat bestelako menperakuntza batzuk ere badaudela. Klase sozialenak, arrazarenak, jatorriarenak, eta, hainbeste ez da. Eta identitate sexualarenak, eta hainbeste. Orduan, hortan badu esperientzia bat, beraz, feminismoak esaten dozke inkoherentea da, emakume burges zuria bakarrik defendatzea feminismoak noski inkoherentea da, ez da. Aldi berean feminista zea, baina aldi berean menperatzen nahi ze emakume bat, ez da. Beste kolore bateko edo beste klase sozial bateko edo beste
nonbaitetik datorrelako, ez dena zuzaren toki hortakoa, ez. Orduan, hori ja planteatzen du. Feminismoari gehiago kostatu zaio hizkuntzara iristea, ez? Naiz eta badoten, eta batzuk esate duten, eta kultura, feminismoa baita iristen da, esaten da feminismo dekoloniala, ez? Osea, Hego Amerikako emakumeen feminismoa kolonialismotik pasatzen da, nahi eta nahi, ez da, beraien menperakuntzaren zeatako bada, kolonia izatearena, baina kolonia izatearena gaina, azken 5 urtean, hori ez, sarraski absolutoekin, ez? Orduan, hori beraien historiaren barruan da, orduan ezin dute, esatute, guk ezin dugu feminista izan hori kontutan hartu gabe. Orduan, kolonialismoa sartu behar da bai feminismoan. Orduan, kolonialismoan aurkera egiten du, guk eragiten dugu, eta gaur egun guk bizigea, azken 5 urtean egin dugun espolio guzti horregatik bizigea hain ondo eta hemen gaudean hain guapa eta hain zoragarri. Hori ere onartu behar dugu, orduan, gure feminismoa hortik pasa behar da. Sensible izan behar gara eta feminismoa da. Beraz, hizkuntzara ere izan behar du. Hori da guk esaten duguna, guk eta jendea gehiago egitea. Ez gara gu bakar, baina hori ere izan behar da. Inkoherentea da. Gutxienez, eta hori ez da horrela, baina esatea, hemen eta gaur, emakumeen kontrako injustizia egitea eta salatzea eta horren alde borrokatzea, eta ez ohartzea hizkuntza ere implizitu dihoala. Hizkuntzak ere implizitu dihoa zela, ez da. Eta badagoela feminismo bat, gure kasuan, egualde honetan, feminismo erdaltzale, patriarkala, baina baita ere linguistikoki hegemonikoa. Eta horrek inbarko espioan begiratu eta esan, nik zer esan dezaket hizkuntzaren, beste hizkuntzen aurrean, zapaltzen ari naizen beste hizkuntzen aurrean. Orduan, nik uste feminismoa hor bide bat irekia duela eta gero eta gehiago irekiko dela. Badu ja paradigma bat olako gauzak eztabaidatzeko eta aurrera pausoak emateko. Eta hizkuntzarekin lotuta, gune euskaldunetan, gune mistoetan, esate baterako, proba egin izan dugulako eola itzaldiak eta ematerakoan, ez? Jendeari galdetzea gukai hasieran kontatu duguna, ez? Noiz hasi ginen planteatzen edo noiz sortzenak, ez? Eta bizitena eta galdetzea jendeari noiz sentitu duen aurreneko aldiz deserosotasun hori edo konfrontaziorik sentitu duen, eta jende asko oso erraz detektatzen du hizkuntzarekin lotuta. Hau da, eskolara jo nintzen, bat ere gaztelerarik jakin gabe, eta klaro, hori izan zen infernu bat, ez? Eta zer gaizki sentitu nintzen, edo zer gaizki bizi izan duen hori belaunaldi batek, behin da berriro kontatzen duen gauza bada, ez? Edo ez dakit, gaur egun askotan sortzen zaizkigunak, ez administrazioarekin, epaitegiko adibidea lehen oloreak jarri duna, ez? Nolabaiteko horre deserosotasun hori nik uste gune batzuetan behintzat jende asko oso erraz nabaritzen duela gaur egun, ez? Eta aldiz, emakume izateagatiko deserosotasun edo zapalkuntza hori oraindik inerteago daukagula nolabait esatea arrenez. Justu egun hauetan ari gea ikusten, ez? Sexu jazarpenari eta lotuta ez jarraiko esten edo horren kasuak badirudi, ez? Pentsa, ez? Hegemonia zer den, ez? Kasu horretan ere nondik etortzen zaizkigun boladak, ez? Hollywooden altxatzen da tapa eta gero mundu guztiak zorionez, kasu honetan, ez? Baina, nola hasten gehan detektatzen, genero ikuspegitik edo, sexu-genero sistemak sortzen dizkigun zapalkuntzak ere, deserosotasunak beranduago ari gea nabaritzen, ez? Orduan, guk planteatzen duguna edo, hipotesi moduan botatzen duguna, hipotesi baina kasi desio moduan gehiago da, nola hain jende talde zaildua gehan
deserosotasun batzuk nabaritzen, deserosotasun linguistikoak adibidez, horrek beak, eman beharko ligukela erreztasuna, beste deserosotasun edo zapalkuntza horiek detektatzeko eta konpartitzeko. Hau da, gure gizon euskaltzale horiei egitenei askoz ere errazagoa izan beharko litzaiekela ohartzea ze gaizki senti daitezken emakumeak halako egoera guztietan. Eta hor erantzungo genioke, hasiko ginateke, oinarri horretatik oso oinarrizkoa eman dezake, baina ziur aski gauza bat efektiboa izateko bizipen hori edo enpatia hori nolabait pasatzea Loreak oso ondo formulatzen du askotan, minaren bizipena, pixka batek kontzientzia hartzeak edo jabetzeak minarekin, jakin-minarekin daukan zerikusi hori guztia, hortik hasi daiteke eta guk pentsatzen dugu edo hipotesi desio bezala jaurtitzen dugu, euskaltzaletasunean errazagoa izan daitekela beste min hori bizia eta pasatua delako, normalizatutako min hori. Ze bi minak normalizatuak dira, ez dira oso momentu zehatzetara arte min gisa detektatzen ere, edo ez dira min gisa onartzen ere, ez? Lenguan lagu batek esaten zidan, ez? Sexu jazarpenarekin, eta ez da gize, eta berak esaten zuen, nik horatzen naiz gaztetan ere, nire adinkidea da, ez? Eta aparrandan atera, eta igual norbaitek ipurdia ikutzen bazizun, edo ez da gizerre egiten bazizun, neska lagunen artean komentatu, eta inkluso posteko gauza bat, izan behar zula, ez da? Zan edete, erakargarri zinalako, edo, deskargatu iten zan importantzia, kendu iten zitzaion garrantzia, eta inkluso kutsu positiboa ematen zitzaion, ez? Eta ez da inbeste, gora pasa, ez? Ondo iruditzen esan zuen, sortzirak ere iritsi dira, seguru dizuek nuko dituzuen eskapillo bat galdera apuntauta. Orduan, arte txikitxoa bada ere zabalduko. Jarri behite, baina batzutan kuerda ematen digutenean. Piskatzeko nik kuestiotxoak, eta gara naiz, hasi zatenetikan, bueltaka gauza bati, azken puntuan mamitu dezu pixko bat Lorean. Nik duda dauket, hasiera hasi zatenean euskaltzale koitxauaren arketipo hori irudikatzen emakumearen ikuspegitik. Nola esaten du da, nire iruditzen zait, nire iruditzen enazen berki kerre homo naiz. Gure Euskal Herri maite honetan emakume euskaltzalearen arketipo ez dago kastaren beko aldean. Emakume izatetik zapaldua izaterainoko bide hortan euskaltzaletasunak ematen dizu igual kultura ez dakit esplikatzen nire izen ongi, osatzen izan nahi zen, zulo bat. Emakume izatetik, euskaltzale izatera, euskaltzaletasun horrek ematen dizu kultura eki behintzat estatuz bat. Non, gure Euskal Herri honetan, segurazki emakumeak eta euskaltzaleak ez dira izango sozialki maila bajuenen dauden emakume klaseak. Orduan, kasu honetan, eta gurean nahiz eta lehen, oin dela 50 urte, segurazki ezan horrela izango, beste gora bat bizitzalako hemen, gaur egun euskaltzaletasunak badauka estatus bat, eta ez dago behin. Niri iruditzen zaitintzat. Euskaltzale izateagatik, ez emakume izateagatik. Osa, inertziak emakume izateak eramaten duela, beraka, eta ez beste euskaltzale izatea. Ez dakit bomba bat jauzti dudan guain. Gitarroak ordu bete gueltak horrekin. Hasiera dira genizu nikoan. Hasiera azkarrik gatoen dut. Ez, galdera pertinentea eta zentzuan, eta behin baina guetan aipatu duguna. Esan liteke euskaltzale segun nun baita ere, Orokorrean, hartu orokorrean. Orokorrean
orokorra oso gauza, nik ere orokorrean... Ni partikularrean onartzen dut hori. Partikularrean, osea, nire mundu partikularrean, eta nire mundu partikularrean... Egia da, nahiko endogamikoa gerana, euskaltzalegean momentutik, mugitzen gerala askotan... Baina, esan nahi, iztetzezaren hortik, osea, gure konfort areto honetatik dela hau, eta dela euskaltzaleak, eta hori dena, eta segurazki gure konfort areto horretan euskaltzale izatea puntu bada, osea, gure euskal kulturaren talde horretan, edo gure praktika eremu horietan, eta gure ze horretan, eta neurri batean azal kolorea oso monokolore da, ez da komunitate oso mistoa zeak, baina hori ez da orokortasuna, modu guziz. Planteatzen barin badeu, esate genuen bezala, hiritartasun maila horretan jokatuko den partida bat izateko, gure mundu hori, nik uste dut ez dela orokorra. Orokorra bestea da. Osa, orokorra da, bat handigoa delako beste mundua, iztun askoz gehiago dituelako nolabait gure komunitate horren bizka dagoena, eta baita ere, ez da esango iztun guzti horiek boterea dutela, baina orokortasuneko elementu hori da boterea duna. Esan nahi dut, hemen oroa. Erabaki importante guztiak espainolez hartzen dira, eta iparaldean noski frantsesez. Espainolez hartzen dira, botere ekonomikoa espainolez hitz egiten du, botere judiziala, gauza importanteak bizitza honetan, edo gauza importante konsideratzen ditugun hori dara, gure hegoaldeko errealidadean espainolez dira. Orduan, orokorra eta boterea duena, prestigioa duena, eta azken finean baliabideak dituena gauzak erabakitzeko eta legeak egiteko, eta nik uste dut, oreka horretan segurazki izango dela, euskaltzaletasuna hor galeran irtengo da. Onartzen ditut gure komunitate horretan badagoela zuk esaten dezun hori. Eta uste horrek eskatzen digula guri gauzak pentsatzea eta beste modu batea planteatzea. Eta segurazki, hor badaukeu joko bat esango dugu autodefensa eta nahi zai autodefensa feminista momentu honetan, baina autodefensa jarrera bat eta irekitasun jarrera baten arteko talka bat uste dut badaukagula, hainbat errealitatetan edo izan dezakegula ez. Eta uste dut hori ere kudeatu behar deula. Ni neu pentsatzen dut autodefensa eta dena libre edo irekitasun zera horretan aukeran hartu beharko banu bat o beste, ulertzea duzen egiten, gure komunitatea ireki eta beste eta ez da esaten itxia garenik, ez da gutxi gore, ez beste inor baino gutxi, segurazki beste gaztu baino gutxiago, baina nik aukera ingo nuke ireki eta borrokara, lokatzeta. Borroka. Gure Arkadia, hori nire iritzitasun da. Gure Arkadia eta gure geto eta gure euskal komunitate itxi da, ni idei hori etzat asko gustatzen, nire itzat da bainez, ez otedan batzutan, kasi, ahitzen dijoan zerbait ez. Ez dakau beste irten bideik irten baino, irten eta ez da guzti egin du. Besteak beste gure semelabak irten dilako. Eta gure irten ginean, da igual etorria, baina ez da baina munduan gaudelako, ez orduan hori denean erantzun behar dugula. Baina guai, idurrek asko zoetu erantzun. Nik anekdota batek ditu. Netzak hori oso galdera interesgarria da eta asko pentsatu beharreko. Gu bete egon ez pentsatzen. Eta oso presente eduki beharreko gaia da, hain justu benetan aipatzen ditugun atuntzea eta boteretzea eta demokrazia eta gauza hori guztiak gure ahotan ere ez daitezen izan itzutsak eta egiazkoak izan daitezen. Baina pixka bat errealitatera etorrita. Egia da, errealitatera edo nire bizipenera, nire errealitatearen ikuspegira edo nire errealitatearen produkzio horretara. Egia da, ziur aski, soziolinguistika ariketa lauso bat egin, eta hori sozioekonomia ariketa beste ariketa lauso batekin gurutzatuta,
ondorioetako bat dela Euskal Herriko eremu euskaldunenak aberatsenak dira. Eta hortik sortzen zaigu konplejo handia eta erruduntasun handia. Baina ez dut uste horrek jartzen gaituenik orokorrean zapaltzaile ikaragarrien tokian gure hizkuntz eskubideak ez erantzuten ari naiz. Eta nire bizipena, nik ematen ditut klaseak euskeraz eta gazteleraz. Bietan naiz emakume bat. Euskeraz sentitzen naiz oso boteretsu. Oso. Baina, ikasleekin botere harreman badaukazu. Baina interpinablea da. Naiz munduko irakasle jatorretan enrollatuena izan arren ere, haien gaineko erabakimena daukazu. Eta horrek ematen dizu holako desparpajo bat. Egoerari aurre egiteko garaian. Gazteleraz ematen detenean klase oso diferente sentitzen naiz. Eta sartu aurretik, beti errepasatzen ditut nire eseak eta nire erreak. Beti. Eta nire buruari entzuten diodan bitartean gutxitua sentitzen naiz. Ez daukat desparpajo hori. Nire ustez hori bada zerbaiten seinale. Bizipen hori. Eta ustez bizipen hori trasladatzen dela leku askotara. Horrek ez du esan naiz, ez dugunik, nik hau aldarrikatzen baden niretzat, ez dudanik eukidear sentiberatasun berezi bat, besteen, minak, ezinak eta zapalkuntzak egiterakoan. Baina eremu oso euskaldunetatik datozen ikasle horiek, baina egia da, hori lehioan buelta bat ematea nahikoa da kazetaritza fakultatean ikusteko nolabait Euskal Herriaren mapa sozioekonomikoaren banaketa ikasleek ekartzen duten ekipamendu teknologikoari behartuta, ezta? Esan nahi dut nolabaiteko toki euskaldun benetako horiek datoz haimak, ez da gize, gureak baino, irakasle honak baino ekipamendu hobeekin. Bilbo handira, eta batez ere ezkerraldera zenbat eta gehiago murgildu, eta gaztelerako klasean zenbait eta gehiago murgildu, bestelakoak gehiago aurkitzen dituzu. Gaztelerako klasean ala ere, haiek bezain aberatsak ere badaude eta asko, eta aberatsagoak. Ze horre batzutan distorsio datu egiten dugu, baina bai, badago diferentzia bat, eta honekin zer esan nahi nun. Baina bera berean, ez dakit nolako ekipamendua daraman ikasle euskaldun hori tokatzen zaionean gazteleraz zerbait aurkeztea besteen aurrean lotsatu egiten da. Naiz eta poderio guzti hori eduki. Eta kontrako norantzkoan ez da gertatzen, naiz eta ikasle hori murritzagoa izan bere hizkuntz ezagutzan. Ze jakingo du asko jota gaztelera eta inglesa, eta inglesean parekatuko da ikasle euskaldunarekin, eta gaina hizkuntza gehiago daki. Baina oraindik daukagu asimetria izugarri bat, ez. Hortaz ere nik uste pentsatu behar dela. Nik uste horre horiek, menperakuntza horiek, intersekzionalidadeak ondo esplikatzen du, hor korapioa gertatzen dira, ez. Esan ere, ni txuri bezala eta noski bertako bezala eta ustez klase ertaineko, bai, ezta, bezala, ni inposatu naiteke, ez egiten, Perutik etorritako kamarera bati, ezta, naiz, ezta, diferentzia evidentea da, ezta, ikusi dituta batean, hau ze posizio sozialeko da, eta beste hau, ezta, hau da etorkin bada, eta azalkolore ilunagoa du, eta hori, baina linguistikoki igual nire gainetik jartzen zait. Errea badakar, baina bat beste hizkuntza bat egin ez, seguraski. Esan, etor, korapioa, buruz-buruko korapio horretan, gertatzen dira gauza asko. Eta kamarero bat barin bada, hor, beste korapioa sortzen da. Gukoi batzutan aipatzen dugu itzatetan da, eta galdera egiten dugu, ez? Nola eskatzen da korapio hori, modu justu batean, ez da. Eta, normalean askatzen da, edo ez da gehiago korrapilatzen denok espainolez egiten dugulako. Bai. Orduan, nik beste hizkuntza batera jotzen dut, eta
eta hor soluzionatzen da. Baina, hor geratzen da korapilloen. Nik uste korapillo horiek egunero ematen diela, eta hor badagoela, menperakuntza diferente horiek, baina bai onartzen dizut, zentzu horretan horrela dela. Baina seguraski baita ere Euskal Herrian segun eta nun egoera diferenteak izango dira, baina botere ekonomikoa, edo klase sozial altua oroar espainolduna da. Oroar espainolduna da. Paradoja bat da, orduan. Sozial behian dagona da emakumea eta ez da euskalduna, Euskal Herrian. Bai. Komplexua da. Paradoja baten bizi gara alde horretatik. Bai edo izan daiteke amona elebakar bat ere, euskalduna. Arketiko jarri bako bazen, ez zein hartuko amonarena, baizik eta etorkin batena, ez dela euskaliztuna, ez dauka lirututa bat, eta emakumea da. Hori da, behian dagona. Eta gainera dago bananduta, eta lausen arabatxo. Bai, baina harreman horretan, berarekin dagoezun harreman horretan, lau mailatan gaineti zaude, berez, zure presentzia hutsez gaineti zaude, ez berez putakume bat zelako, baizik eta putakume izatea zure baitan dakarkezu, zure kulturaren hori indulako zure presentzia hutsez, zuria barimazea, inposatzen aizea. Ulertzen dago, ez? Presentzia hutsez. Bai, Afrikara zoaz eta zuria zea, eta ezin ez, joez gaizki begiratu jate. Hombre, osten urte guztatzea. Bukatzeko orduan, hor, baina, gero igual, linguistikoan, zuzaude azpitik. Euskaliztun bezala barimazioa zen. Eta hori da... Bai. Jarretzeko, entziko denez, oso gabe esaten duzu. Eta nire falta zaiten hitza da denbora guztien egiratzen menderakuntza, igual inberdion botera beti dago, ez? Gero ontan hango da, bako genuke maiaketa bat, hori interesenaria esan duzu, ez? Ni honeteke gazte bezala leku baten, emakume bezala beste baten, lesbiana bezala beste baten, hemen atxuria nik guztien arte, eta bar, ez? Hor falta da nintzen ikustea da, baita ere privilegioa, ez? Orduan, nire dotzetenean kamarera hori, Perukoa dana, bere gaztelenia ez da, esan dugu, Madrida kamarera batek erabiltzen gaztelania berdina, orduan ikusi behar dugu beti negoziaketa bat da, ez? Boterea negoziaketa bat da, orduan. Nik egitea euskera hutsean, nire militantzia euskaldunetik, bere jatorria azpimarratzen duen, zapalkuntza bat egiten, igual ez da inorentzako nora. Baina negoziatzea, mira, esan duzut, kafesne bat. Kafesnea da, un kafe con leche. Hori da negoziaketa bat boterena eta izatea, ez? Eta esate zen oso badera interesantzia da, zerk igotzen gaitu gehiago ezkenean estatusean, ez? Euskaldun izateko, euskaltzal izateak edo emakumea. Bueno, emakumea da partida bat, gizonakin konparatzen dago minus baten. Eta gero juntzetezke puntuak idazten dakentzen, baina esaten duguna, egoeran arabera, ez? Hemen euskaltzal izatea ez da berdina bastian euskaltzal izatea bezala. Baina hor da, adibidez nik uste, militantzia kontu adibidez. Militantzia edo publikotasunak ematen dizu adibidez estatus bat, herri baten. Estatus bat, batzuentzako. Zer adibidez bastakin izango ze garaidan ezkera bertareko zaintzen egiten izateak estatus sozial baten nago zizun, baina beste zapalkuntza baten izena alizea eta beste zigorpila bat, ez? Eta horrez egun adibidea, uste horrezan duzuna, horrez ere bada neko berria, eta garai berriei zatzeena, Maialen Iriarten kasua da. Maialen Iriarte urtetan ikusi dugu eta entzun dugu euskera hutsean. Maialen Iriarte memoria dakatentik kastian ez dut entzun, sekula santan. Zona publiko bat, referentziala, telebizta etxe guztietan sartu zaigun hori, eta momentotean apostu politiko baten du bai berak eta bai koalizio batek. Eta azten gara entzuten erderaz. Ba ez zuten nago, idurri pasatzen zaion, gauza bera ez zaion pasatzen Maialen Iriarteri askotan, nimentzat rodaje hartu ditartean, ez? Zer egin dio, zer eman dio, ez? Euskaltzale izateak eta euskera hutsean aditu izanak. Batzuen estima eta batzuen ezagutza bai, baina politikaren benetako garaian eta inportadun momentutan ez zute dion kendu, ez? Orduan, bueno, Unioroko negoziak eta bat, Unioroko gora bera bada, eta nik uste torrez, interesenariako izaten dugula, baina hor behatu behar duen nik uste norbera, zintzueki, norberan privilegioak hori neurtzeak orduan.
ez norberan menperakuntza bakarrik, bestela eskala bat ingo dugu, bani gutxiago, bani euskaldun bezala zapaldu goia, baina niri gizon gani emakume bezala zapaldu gogotan, eta kompetentzi hortan apenas irabaziko du zapaldu dok ez, bat bestetik. Orduan, privilegioa behatu eta negoziatu eta obviamente gaina, aliantzak egin ez, zapaldu nazten. Ni uste, euskara eta feminismoak hori, txalde honek eta linea honek hori ematen digula ez aliantzen zen. Eta ez, oso zan zan Baina guztu soluzioa, gaine. Bueno, ordan, iritsi garaia bukara aldera, Katarinek erraz dago privilegioak ez ditugu apenas aipatu, gizonak ere ez, eta zorioneko da, noizian behin jogeta zuzitze egitea gehiagik. Erdatu nende bakarrak ere apenas, baina esan dugu sortziterritan honena izango da horbeian trago bat hartzen egotia, eta joan nahi beste galdera itxera hauek biei, eta funditezela goi berti horra ondo berbain da. Bai bukatzeko ala ere eskatu nien gomendio bat ekartzeko ez dakit txekolanek interesaten? Bueno, gutxi gora bera. Bueno, pixkat gai hondan, egisa da, itzaldi ziklo bat eman da bada ondiok zehose geratzen da, baina eman du asko eta asko landu da azken hilabete honetan gai honen inguruan Elgoi barren, baina inor geratu bada gogoz edo sakontzeko gogoak inbeintza, eskatu nien ez dakit liburu bat, antzerki bat, disko bat edo dana alako bat ekartzeko. Oda, motz, zuen gomendioak ematen badituzue. Aber, ez da, koinzidenteaz ez dugu hitzen hortaz. Bueno, horrek ere esango ez. Bai. Bueno, nik liburu bat, ez naiz originala izan. Egon naiz pentsatzen pelikula bat, ez lan bat, eta hori ekoitzen, hori gauza pilo bat dazkagu, ekoizteko bat ez ere hizkuntzaren zertik pasan nahi nulako euskeraz izatea, ezta. Ordon, nik momentu honetan, Kaliban eta Sordina Silvia Federicirena ez dago orainik argitaratua, baina laister egongo da euskeraz, eta batez ere lehen aipatzen nuen kolektibizatze behar horri lotuta, ezta. Bertso Baskari literarioa, Danel esarri arte gaia jartzen, eta Maialen Lujanbio nire ibartza bat dauzue alberdi bertotan. Eta baten batek izarrerak behar baditzu, algoleako izarrerak ditzu eta Imanoleatik galdetu. Eskerrik asko da hori